Zurekin egin dugu bizitzako bidea, zugandik jaso dut nik gaur eguna izena. Bion artean idatziko dugu historio bat, euskaldun honen etorkizuna. Barrena entzun ditut milaka berba, hizkuntza zaharrak berri egin dituena. Lehoian horroak baino pozenago, egingo dugu euskaraz bilbotarro. Begira nazazu, esan maite nauzura, Bueno, anistasuna egon badago, ez? Kontua da, ze irakurketa egiten duzun anistasun horretatik eta bizi baldin badugu anistasun hori mehatxu moduan, ez? Kontua izango zen anistasun hori aberastasun moduan, ez? Eta baldin badozkagu Kaixo, zen. Hola, salam alaikum. Salut, salam. Salam alaikum. Hello. Larogeita 10 lagun bildu dira EHUko Bizkaiko kampusean, Leioan, Zubideiak gune irekian. Euskarak nola lagundu dezake gaur egun hemen bizikidetza indartzen, galdera horretatik abiatu da elkarrizketa soziala, 11 ikuspegi entzun eta adierazi nahi dituena hain zuzen ere. Inez bagaude, izuntzonek baititu gure bihotzak bere alde. Begira nazazu, esan maiten nauzula, ez naizela zubari. Ametzetan eta sentitzeko behar zaitu nirekin. Euskaraz beti begira nazazu, esan maiten nauzula, naizela zubari. Ametzetan eta sentitzeko behar zaitu nirekin. Euskaraz beti. I can traverse your treasure to vault. I can scatter both Kelly's and more. There's level or barrack or pencil. Kostari kosta, arraunen itxasuntzian, ezkutza txikien petalo, ezpela haundi bat josi. A fod yn onest, dwi ddim yn teimlo fel bod i yn siarad iaith leiafrifol. Anistasuna goratuko du, hizkuntzen itxasuntzian.
praktikara. Norazoaz? Mintza praktikara. Baina, zu? Surf? Mintza praktikako lagunekin.